El verdadero Ignacio Zuloaga liburua aurkeztu dute Ignacio Zuloaga Institutoan. Margolari Eibartarraren lana jorratzen du liburuak, historialari eta adituen testuak bilduz. Liburua lau zatitan banatu da. Lehenak Zuloagaren interakzioa hainbat testu ingurutan aztertzen du. Bigarren atalaren ardatzak, pintura estiloa eta artistak jaso zituen influentziak dira. Gaztetako bilaketatik hasita, hainbat estilotatik pasatu eta berezko estiloa, bestengandik oso berezia, garatzeraino egindako bidea aztertzen da. Hirugarren atalan, Zuloagaren pinturetan agertzen diren ohiko gai batzu lantzen dira. Eta azken blokeak, margolariaren nazioarteko proiekzioaren inguruko testuak biltzen ditu. Zuloagaren lanak Iberoamerikan, Errusian, Alemanian, Austrian, Italian, Txekian eta Estatu Batuetan izan zuen eragina eta gorabeherak aztertuz. Ekitaldian, Arkaitz Milan kultura diputatuak, Rosa Jauzi ikastetxeko zuzendariak, Alberto Albistegi alkateordeak eta Ignacio Suárez Zuloaga margolariaren birbilobak parte hartu zuten. Liburu hau 20 esperto edo aditu handik idatzi dute. Ignacio Zuloaga margolariaren figura eta lana zehatz-mehatz ematen dutenak. Dakizuenez, duela 150 urte jaio zen hemen, Eibarren, artista eta artisauen familia batean. Artea, nolabait, transcendentzia soziala duen eta artistak transmititu nahi duen mezu bat da baita ere. Eta Ignacio Zuloaga ez da liburuan ikusten den bezala, eta liburuak erantzun nahi dituen galdera bezala, ez da sozialki, ez da politikoki ere, vinkulaziorik ez duen persona bat. Bai Eibarrekin, bai bere momentuarekin, bizi izan zuen garaiarekin. Y voy a hacer nada más que uno muy breve comentario sobre esos valores. El primero que no olvidéis nunca es que Ignacio era emigrante, vivió 55 años en París, la mayor parte de su vida. Su padre y su madre fueron emigrantes también. Una era de Pau y otro de Madrid. Su abuelo, a su vez, era emigrante, nacido en Madrid. Y sus dos bisabuelos, Ramón y Blas, que eran hermanos, porque se fueron casando entre ellos, tuvieron que marcharse. Otra de ellas es el ondo egindako lana, el orgullo por el trabajo bien hecho. En la vida de Ignacio Zuloaga y de su padre y de su abuelo y de su tío Daniel, la cooperación, el ausolán tradicional es absolutamente fundamental hoy en día. No solo en los baserris y en otras épocas, hoy en día. Azalpenaren ondoren, Institutoko Batxilergo Artistikoko ikasleek Zuloagaren lanari, bizitzari eta testuinguru historikoari buruzko zalantzak argitzeko aukera izan zuten. Eibarren sorreraren 600 eta 75. urteurreneko jardueren barruan antolatutako aurkezpen honekin, Hego Eibarrak amaiera eman zien Zuloagaren jaiotzaren 150. urteurrenaren jarduerei.